Hona hemen argi sensoredun autoa. Auto honek iluntasuna dagoen lekuetan argiak piztu egiten ditu. Froga dezagun. Orduzuen hori LDR-a da. Honek erresistentzia aldakorra dauka eta argiaren baitan resistentzia handitu ala txikiagotu egiten du zirkuitotik korronte gehiago pasatuz ala gutxiago pasatuz. Hori guztia gauzatzeko zirkuito elektronikoa dago. Bertan, piezarik nagusiena transistorea da.